Hasieran hasi ginen lagun talde bat biltzen, eta hasi ginen jartzen harremanetan emakumean topalekuakin. Eta antzinean, gure gurasun garaian eta zegoen egunean talde bat sortua, ditzen zara emakume gazteo, nusu ez izenaz, eta emakumean topalekuko emakumean asambleara, eskainiz oskun talde hori balio behartziren. Berez martxan zegoan, baina ez zegoen jenderik, ja helduak ziazen emakumeak ziren, eta apurtze bat bebai, eurak esan zizkuelako, eurak itzen zituzten ekintzak, ez ziala gazteriak gana heltzen. Eta gune gazte feministen kolektiboetan egotea, ondo nuzela. Eta izena etorri izan, zegoan herriak lehetxina dar batean, zegoan gizonen izkera. Eta zan nantzu, eta emakumeak sortu zuten, beraien idazkera, beraiena. Eta horren pasa dute nusu deitzen zen, eta belaunaldi dira izkera hori ikasten. Nantzu hizkuntza, zela gizonezkuena zegoan emakumei debekatuta. Eta emakumeak baixilean sortu den beste hizkuntza bat, eta belaunaldi transmituta izan da. Baina galduta da, herriko emakumean topalekoaren bidez. Azkenean taldea sortu zen, eta gero esan zuten berukarik proiektua doz esan eta apuntatzeko eta animatzeko, eta azkenean bidez orkestea, lehenengoa. Guan berez bebai gazte gitxik partatzen zeben maia lokalian, eta esazuzkuen irabazteko posibilitateak nekada. Taldea ezagutzera emateko aukera bat zean. Talde eta kolektibo moduan sozial orkestia aukera gana zen. Gaiak jorratzeko aukera da, bideoak egitzia eta uzun dirua bebe garantzitua dela kolektiboak irauteko. Diru gabe zaila da, bezala. Azkenean, handikan lortu behar duen dirua, balio esan jakune taldea garatzeko. Ziketan hasi ginean, zekin hor du. Eta bebai borroka feminista hartu bat sorgunaren bidez garatzeko. Azkenean, gure artean garatzen ditugun ideiak bebai beste pertsonei eramateko erramenta potentea da. Talde moduan, lantzen ditugun gaiak azkenean jendeari eramateko ideia horiek eta plazaratzeko sozial erakargarria da. Eta gainera, sormenaren bidez, gure borrokarentzako erramenta potentea da. Eta ondo pasatzen dugu bideoak egiten. Gero bideo sortzerako orduan beti urtetzen dira zalantza edo puntu batzuk iguale aurreikusita eta guazenak, eta gai horre jorratzeko balizo izan duzko. Eta momentua zozenean hori representatzen. Ahalduntze erabat izan daiteke bai. Askuntu igual, ni haien artean, igual lotxa dago bidizoak egiteko, eta horrek egitea gure jarrera zendotzen du. Gainera, danon artean sortutako zozer dela. Ez bakarkako lana edo, azkenean da feminismoa dana, ez? Elkar lana. Eta aurten bideoaz aparte, ekintzako lantzi ginen, usuaz izan abordatzeko eskubide egunean, eta hori zuen aldatu dela lan egiteko era. Ez diaz hain egun handizak egiten, zuen egiten dela lana txikia baina anitzaz. Eta ezakit sortu dugu parartzen dauk gai batzordea, sortu dela iaz, eta jarraitzen dauk, zantizauetarako. Eta beste jai batzuetarako egan, baina zantizauetarako bat ez ere. Eta zendotu ditugu beste kolektiboak eskokin harremanak. Egin dugu zineforma gazte asamblearekin, bertitazen kontseioan sartu gara gazte feministen ideiak arabe bai eramateko. Ronaldoak inbait lan dugu Jaki Fest antolatzen Otsailean. Eta egin genuen abenduan, 31an eredutako emakumei omenaldi moduko bat plazan, arrozak jartzen eta haien izenekin.
Azkenian ekintza batzuk txikiagoak izan arren, presentzia asko handiagoa da. Ez da bakarrik, jaixetan nengo dugu hau eta urte osoan zehar bai, partioan urte izan ezken nuen ekitaldi handi bat. Egin genuen bideo bat, heldu zen emakume gehienetara, emakume gehienetara eta politxa izan zen. Ez ginen ate plazara, baina getzat polita izan zen. Hogeita bosten bai mitoak apurtu genituen, kartela jarri genituen mitoak apurtzeko indarkeria matxistari buruz. Askotan ematen dau, feministak bakarrik gauzela eraso fisikoei erantzuteko. Baina azkenean gauza honekin egiten duguna da ikustaraztea eguneroko tasunean ematen diela pilo bat eta jendea ez dela hartzen bez. Igualtasuna edo egiten dugula konturatu gabe, bai. Eta nire garrantzko egiten jaten bajartzea egiten den ekintzetan, herrian egiten den ekintzetan ikuspegi feminista. Eta guk igual nuz moduan egiten ditugun ekintza, horietan fijo dagoela feminismoa, baina beste guztietan igual ez dago ailagikago eta horretan lantzen bai garrantzitsua guretzat. Azkenian ekintza batzuk txikiagoak izan arren, presentzia asko handiagoa da. Ez da bakarrik, jaixetan nengo dugu hau eta urte osoan zehar Hortz izan ezken nuen ekitaldi handi bat. Egin genuen bideo bat, heldu zen emakume gehienetara, emakume gehienetara eta politxa izan zen. Ez ginen ate plazara, baina getzat polita izan zen. Hogeita bosten bai mitoak apurtu genituen, kartela jarri genituen mitoak apurtzeko indarkeria matxistari buruz. Askotan ematen dau, feministak bakarrik gauzela eraso fisikoei erantzuteko. Baina azkenean gauza honekin egiten duguna da ikustaraztea eguneroko tasunean ematen diela pilo bat eta jendea ez dela hartzen bez. Igualtasuna edo egiten dugula konturatu gabe, bai. Eta holako gauzekin niretzat beldurbarik jarrera da gure arteko babesaz. Gure artean sortzen den sarea da beldurbarik jarrera. Erantzuten diogu eraso gehienei. Niretzat beldurbarik jarrera autodefentsa feminista jarrera bat eskuratzea bi zentzu. Normalakotik kolektibora eta kolektibotik normalakotik. Niretzat beldurbarik jarrera nik uste lehenengo azten dela barruko borrokan ez, azkenian dara dakauz sinon batzu eta netako lehenengo manifestazioa dago barruan, gure normalakoan barruan. Eta hortikan zure pagelanketa kolektiboraru batia eta kolektiboak emototzunakin, gero kalera urtetzia, ez dut baianen izan dago moduan autodefentsa jarrera bat garatzi. Niretzat garrantzua neska eta muti esateak jarrera kritiko bat eduki behar dutela. Bere bizitan daukaten jarrera guztiekin kritika bat egitea. Askotan ez dugu formaten, dugu kontzientzia hartzen eta gaur bestei askotan ni egiten. Eta niretzat kritika hori egin ondoren elkartzea. Elkartzea borrokarako edo edozein gauzetarako. Babesa emateko bebai. Ez egitea individual bakoitzak beria. Azkenian danon bizitzan, sistema patriarkala danon bizitzan dakar eragina eta berak esan den moduan askotan ez dugu gure jarrera kuestionatzen da hori da azkenian lehenengo barne borroka, ez? Zure jarrerak, zure itxasuzen gauzak kuestionatzea, jarrerak kritiko aztertzea, gero hasian izateko pertsona moduan eta hobetzeko. Eta nire ustez hori burutuz, soilik lortuko dugu sistemak inposatzen dozkuzen gauza horiekin amaitzea.
eta horretarako gaztekintzailea behar dira eta batez ere feministak. Osea, ez garela matxista jaiotzen, edo matxista bat ez dela matxista jaiotzen. Osea, ikasi dugun moduan, desikasi, edo ez dakit esaten da, posiblea dara. Eta berrikasi, bide berdintasunaren bidea. Eta horretarako, nuzu etortzera nintzen dugu gaztiok, bai. Beraien ezin egonak, gaztiak nahi da bena. Beraien ezin egonak gureak egin ditugu. Eta horregaitik borroka egin dugu bai. Normalean, eta normalean zirika jartzen dugu, segurtan atagun bilera, edo jartzen dugu normalean lan batetan izaten diaz. Batzutan gertatzen da, asamblea batera pertsona, ondiokan etorriztan pertsona bat etortzen denean, oan geratzen dara putxo bat galduta edo nora esan, ez da enteratzen zertuz. Eta gu prestatuta kabarrea talde bat, putxo bat pertsona horiei laguntzeko etortzen diaz beharra izegi, ez. Igual geratzen gara eurekin 30 minutu ordu dena, eta azaltzen dugu funtzionamendu.